Bertokiratza da enetako da logika batean sartzea, eta da bide bat, ez da helmugat. Zenta helmuga hori ez da sekuran, ez gira sekuran heltzen helmugat, zenta ez du bururatzerik. Eta edozoin ahlotan jogatzen alugu gaia, eta bai urdu zenta horren buru fruituak hor dira. Izan dain haragian, ahankian, edarietan, beste mundu batean sartzen zira, eta berriz urbitzen zira zure auzoari, zure herriari, beste sare bati, eta horren buru hartzen zira posible dela. Maila guzietan zaila da, baina gauza frangotan posible da. Erretxena izan da edarietan, ez da problemaik, izan dain ahnoa, izan dain garagarnoa, izan dain ere guai kola, sahnoa, jusak, frangotan bada zeit hemen berian. Eta gero, beste gaztoetan, izan dain aragi, ez da problemaik, izan dain olaiskoak, aragi gojiak, atxekia, serrikia. Jogatzen baino zu behar den ezala eta gibel erapen pixkat hartuz, huartzen zia gauza posible dela. Ez da bere ala iten, balitza frango, betetzekoak direnak, baina iten da. Gero barazkietan berdin, aski da jogatzea ezker eskun, eta ikusiko duzu gauza frango badirera. Baditugu zailtasun batzu, beste kasu batzuetan, irrisat, bastak eta gauzak zailago da. Zenta helburu gisa behar dugu atseman ere horreka bat. Behar duzu zure helburua bete, bana izan dain ornitzailen aletik, kozinaren aletik eta beste eroek buruz.